Asiaren aurka. Pertsona asko, Bizkaian, ez bakarrik Afrikan, ez Amerikan, ez Asian, ez Bizkaian. Pertsona asko pobreak dira eta ez daukate behar duten jatekorik. Ez daukate. Pertsona horiek bereziki umea, familia askotan, umeak, neskak eta mutilak, egunero ez daukate jatekorik. Orduan, banku honetan, hau da, leku horretara eramaten da, soberan geratzen den elikagai. Baina, elikagai horiek normalean iraunkorrak dira, badakizu zer den iraunkorrak, ez da? Adibidez, ogia ez da iraunkorra. Egun batetik bestera... Mostagatik ez, iaz ikasi da ino esertzen, iraungitze data. Bale, pues zuen ja dakizuenez... Iraungitze luzea dutena. Hori da. Bueno, pues zer egiten du. Janaria soberan dagoena, biltzen dugu, eta Bizkaian behar duenei banatzen dugu. Eta bereziki, kasu honetan, zuen eskolara etorri gara, hirugarren mailako ikasleen laguntzaz, zuei eskatzeko bilketa bat, bilketa txiki baina handia izango da, segurazki, bilketa txiki bat eskolan egiteko.